Eskerrik asko urreratu zarien guzti hori, lehengo testua euskaraz irakorriko dugu, gero gazteleraz, eta azkenean e, hartzikimendua norke manduen e, adirazoko dugu. E, aire garbiak biran azan, zero horra uzketa, ekainak amazazpian, mosaiko erraldoia. Hemen zinatzen dugunok, ondorengoa adirazi nahi dugu. Gaur egun, gure herrialdea nagusi den ondakinen kudeak eta eredua herritarren osasun, osasuna eta ingurumenean dauzkan e, ala izan ditzaken eragin kaltegarri ez arduratuta, eredu iraunkorragoa eta arduratzuago baten alde egiteko beharra ikusten dugu. Gaur egun zabortegi kutsakorrak eta hoien irtenbidetzat jort, jortzen jartzen duten errausketa gainditu beharra daukagu ondakinen kudeaketaren inguruko eztabaidak hamarkada luzeak da luze bat darama Gipuzkoan eta epe guzti horretan logikoa den bezala inork ez du eskatu bere herrian zabortegi kutsakor bat irekitzerik ala errusketa planta bat egiterik Areta eta gehiago hauek dauden lekuetan Ala, ala jartzea proposatu den lekuetan herritarren kontrako erantzuna zabala egonda. Horrek esan nahi du hauen beharrik beharrik edukiko ez duen kudeak eta eredu bat ezartzeak, ezartzeak izan behar duela helburua inork nahi ez duena zaiestean zai oinarritu, oinarritu behar duen konponbidea. Erroa uzketa planta bat ere, osasunaren eta ingurumenean dauzkan eragin kaltegarri, kaltegarri zuzenez gain, baduk kezkatzekoa den beste e, eragin bat. Erekitzeak suposatzen duen eun kamioi, eurotako inbertzio ikaragarria amortizatzeko amarka, amarkadak behar dira. Gainera, finantziazioa bertara eramaten den zaborraren bidez, lortzen denez, ondakinen arazoari aurre egiteko e, pigrukak e, berak e, aitortzen duen murrizketak eta bersikaperaren le, lehentasunarekin lehiatzen du zuzenean. Zentzu horretan, errausketa planta bezalako azpigitura batek, oztopo zuzena suposatzen du etengabeko berrikuntza eta aurrera penean. Maiatzaren hogeta lauean, Bruselan, Europar Parlamentuak 2008 urteko zabortegiak eta erraus, errauskaiuak dezagertu behar duela dioen testua onartu zuen. Laure honda irurogeta meretzi aldeko boto, irurogeta zei aurkako eta irurogeta eta irurogeta iru abstentzio lortu zituen txostenak. Europar batzordeari 2008 urterako zabortegiak izten joateko proposamenak aurkeztu ditzan eskatzen dio. Alaber, Europar batasuneko dipotuatuek Europar legerian 2008ako ezarritako birsiklatze helburuak berrikusteko eskatu diote ezekutiboari. Eta gaurtikazi eta amarkada bukaera bitartean birziklagarriak diren materialen errausketa bazter dezala. Gerben Jan Gerbandri e, herba, txostengile Holandarrak Holandarraren hitzak gogorakarri nahi ditugu. Europako Parlamentuak eta batzordeak baleabideen e, erabilpena hobetzeko ambizio handiko plangintza esarri du, ezarri dute. Estatuek lekuko hartzeko garaia da, Txosten honetan ezaten dena gauzatzeak askunde ekonomikoa, enplegu zorrerak eta ingurumen babesa ekarriko luke. Zinatzaileok gipuzkoako erra, errauste planta era, eraikitzeko proiektua bertan bera ustea eskatzen dugu. Eta bat egiten dugu gipuzkoa zero zabor gizarte eragileak ekainaren amazazpian donostian antolatu duen airegarbiak garbiak biranazan zero errausketa mosaiko erraldoia aldarrikapen festarekin. Etzipenean eta azkortasunean oinarritutako etorkizun grisa albo batera utzi eta gure esku dagoen egin dezagun gure seme alaba iloba biloben merezi duten etorkizun koloretsu eta hobeagoa izan dadin. Atzi, atzikimendua ematen dugu alternatibatik Xavier Sotok, Aralarretik Ernesto Merinok, Eguzkitik Arantza Deoziok, Ela sindikatuak erruskateren aurkako koordinakundetik Maria Luisa Santzezek, ESKatik Kepa Olaizek, Eskerra Idoia Aiustuik, Eskerra Naintzatik Zabier Pombok, Esker Batuatik Mikel Miebezek, Gipuzkoa Zahero Zaborratik Ainoa Arrozpidek, Greenpeace, Labetik Urtzi Ostolozagak eta Usurbietik Mertzeizburuak eta ekologistak martzanek barkatu.